bidez milaka herritar elkartu ziren horietan, eta baita Bilboko kaletan ere espetxetako salbuespen egoera bukadadila eskatzeko. Bilbo inguruko eskualdetako herritarrak Bizkaiko hiriburuko manifestazioan parte hartzera deiturik zeuden, eta horrek ekarri du mobilizazio jendetsuena izatea, segurtasun neurriak gordeta beti ere. Era berean Euskal Herriko gatazkaren konponbidean Frantziako gobernuarekin duten blokeo egoera gainditzeko, ekintza azkarrago ausartago eta ikusgarriagoetan oinarritutako fase berri batera pasatuko direla iragarri zuten bakegileek abenduan. Bada larunbatean lehen ekintzaren data eman zuten, otsailaren 18an izango da, eta bertan parte hartzera deitu dituzte herritarrak. Izan ere, bakegileek antolatuta 2000 pertsonek parte hartu dute Le Temps Press, Jon Jakez Unai gurekin lemapean urtarriaren 8an Baionan iraganden manifestazioan, eta bertan herritarrek erakutsi zuten prest daudela desobedentzia zibileko ekintzak izango dituen fase berrian parte hartzeko. Arratsalde on guztiei, urtarriaren 8ko mobilizazioen ajeak bere horretan darrai eta ondorenei begiratzeko unea dugu. Gurean gaur magazinean esaterako Bego Atxa, Sare Euskal Presoen eskubideen aldeko plataformako bozeramailea izan dugu gonbidatu nagusi gisa, eta larunbateko mobilizazioei begira halaxe egin du balorazioa. Egia da osasun egoerak Bilboko kaleak betetzea ekin bazuen ere, esan bezala, zuk esan bezala, 200 bat herrietan bildu zen jentea, hiriburuetako mobilizazioa ez ezik, eta egiten dugun balorazioa urtero legez, baina balorazio oso positiboa izan da, ez? Gainera osasun egoera dela eta parte hartu ezin zutenek ere sareen bitartez egin zuten mobilizazio horien jarraipena, eta beraz egin dezakegun balorazio oso positiboa da. Gero helduko diogu berriz urtarriaren 8ko mobilizazioari, izan ere egunak baditu bestelako lerroburu batzuk. Urte berrian sartuta lehen erronka iragarri dute Euskal Herriko pentsiodunek mobilizazioa egingo dute hilaren 15ean, hau da datorren larunbatean azaldu dutenez, egun horretako mobilizazioaren garrantzia ez da soilik egungo pentsiodunen mugimenduaren jaiotzaren 4. urteurrena ospatzea. Onartu berri duten pentsioen erreforman ere jarri gura dute foku. Hala iragarritako protestaren garrantzia zaritzeko, Jonfano Bizkaiko pentsiodunarekin izan da 11ko Bilboko lantaldea. Orduan, ze motako babesa jaso ditugu orain arte? Normalean gurekin mobilizatzen diren sindikatu guztiak, hau da Euskal Herria osaten dutena gehiengo sindikala, eta sindikatuaz gain babesa eman digute gazte kolektibo batzuk, zeniden elkarte batzuk, hau da zenidea dauzkaten sare goitzetan, eta espero dugu egun egotan ere kolektibo feministi partetik babesa jasotzea. Hain zuzen ere konexio egingo dugu laster Aiara de Urreta kazetariarekin, pentsioen erreformaz gain lan erreformaz ere aritzeko. Ordea eguraldia ere bilakatu da albiste gurean azaroa abenduetan bezala, Euskal Herriko ibaiei begira daude begi guztiak jarrita gaur, atertu gabe egin du euria asteburuan batez ere atzo, eta hainbat lekutan hasi dira arazoak uholdeekin. Nafarroaren iparraldean hainbat ibai atera egin ziren atzo iluntzean, bestak beste Arga, Arakil, Burunda, Larrun eta Ultzama. Halere duela hilabete inguru gertatutakoaren oroitzapenak azkarrago erreakzionatzea eragin du oraingoan, eta Nafarroako gobernuak larrialdi aurreko egoera ezarri zuen atzo ibaien emaria asko handitzen ari zela ikusita. Edonola ere, ibaien emaria ez taldu abenduko emarietaraino, eta ez da espero tamaina hartako uholderik eragitea orain. Uholde handirik ez oraingoz, baina errepide ugari moztu dituzte Gipuzkoan. Aldiz Bizkaian Trabakoako mendatea itxi dute Markina Semenen, eta euriak arazoak sortu zituen atzo trenbideetan. Ipar Euskal Herrian berriz atzo arratsaldetik prefeturak alerta gorria ezarri du lurralde osoan. Bestak beste, Atarratze inguruan arrisku maila handia da, prefeturaren esanetan, eta bertan haurrak eskolara ez eramateko eskatu diete gurasoei. Maule inguruan berriz, prefeturak uste du iragan abenduan baino uholde handiagoak gerta daitezkela, eta herritarrei eskatu diete alde heinean etxean gelditzeko, eta ur bazterretara ez hurbiltzeko.
Bada denboralearen bueltakoak ala gizarte arloko bestelako gaiei begira, osasun publikoko batzordeak gomendatu du Hego Euskal Herriko ikastetxeetan 40 aldiak ezartzeko irizpideak malgutzea. Aurreantzean 5 ikaslek edo gehiagok 7 egunen buruan positibo ematen dutenean edo 5 baino gutxiagok emanagatik ere ikasgelaren 20% positibo badira soilik itxiko dute gela, gomendio horri jarraitzen badiote behintzat Eusko Jaurlaritzak, gero eta zehaztu du, ikasle batek positibo emanez gero, gainerako kideek klasetara joaten segitzen halko dutela, beti ere sintomen agertzea zainduz. Ikastalde berean positibo gehiago agertuz gero ikusiko duten neurri gehiago ezarri ala, sindikatuek protokoloaren puntu batzuk kritikatu dituzte. Labek salatu du hezkuntza eta osasun sailek kasuen jarraipenean duten ardura baztertu eta familien gain utzi dutela. Esteilasek berriz esan du, protokoloak funtziona dezan beharrezkoak direla baliabide materialak eta giza baliabideak zein azpiegiturak. Halaber eskatu du plan bat prestatzeko ordezkapenerako jenderik geratzen ez denerako. Era berean Nafarroko gobernuak hezkuntzako protokoloak indartzeko asmoa du. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko kiroletan aske geratu da Novak Djokovic tenislaria Australiako gobernuak bisa kendu eta hotel batean 4 egunez atxiki ostean. Auzia ikertu duen epaileak askatzeko agindu du argudiatuta tenislariari bisa kentzeko erabakia ez duela zentzurik eta kirolariak ez duela behar adina asterik eduki bere abokatuekin edo Australiako irekiaren antolatzaileekin hitz egiteko. Urtarrilaren 6an hasi zen tenislari Serbiarraren eta Australiako gobernuaren arteko tirabira. Kirolariak ez du koronavirusaren aurkako txertorik hartu eta horrek eragin du gatazka. Eguneko lerroburuak horrela iritsi da aipatutakoetan sakontzeko unean. Esan bezala, milaka lagunek euskal presoen aldeko urratsak egiteko eskatu dute. Larunbatean 200 bat mobilizazioetan bertan sarek nabarmendu du salbuespenezko politikak amaitzeko ordua dela Udane Arbeo. Asteburuan milaka eta milaka lagun kalera irten dira euskal presoen eskubideen alde eginez. Osasun egoera dela eta Sarek Bilbon egin asmo zuen mobilizazio jendetsua bigarren urtez jarraian Euskal Herriko hiri, herri eta auzoetara hedatu zuten elkarbizitzarako, bakerako eta etxerako bidean lelopean. Urrunketaren eta euskal presoei ezartzen dizketen gainerako salbuespen neurrien bukaera exijitu zuten manifestariek eta ia 200 tokitatik zabaldu zuten aldarrikapena. Joseba Azkarraga eta Bego Atxa Sareko bozeramaileek adierazpenak egin zituzten Bilbon manifestazioa erdibidera iritsi zenean eta bertan mobilizazioen helburua argi eta garbi nabarmendu zuten. Presoen eskubideen urrapenaren amaiera eskatzea, ez? Eta gure helburua gaur berdina da, presoi aplikatzen zaien salbuespen legedia eta politikaren amaiera eskatzea, zeinak euskal presoen urruntzea, graduen progresio eta azken finean bakea eta bai elkarbizitza ekiditen duena, ez? Helburu hori bidea elkarrekin eginda lortuko dela adierazi zuten. Mobilizazioen biharamunean datozen urrats eta erronkak zeintzuk izango diren nabarmendu zuten. Erronka berri horien artean, alde batetik elkarbizitza bakerako eta etzerako bidean deritzon agiria plazaratuko dugu hemendik eta egun gutxitara. Bertan espetxe politikaren eta Sarek egindako bidearen inguruan hausnarketa bat egingo dute, baita zentzu horretan egiteke dautenaren inguruan. Era berean 3 milioi kilometro deritzon ekimenarekin ere jarraituko dute. Orain 3 milioi horietatik 2 milioi kilometro eginda dauzkagunean, honen inguruko nondik-norakoak ere egunotan plazaratuko ditugu. Horren bestez, bizikidetzarako, bakerako eta etxerako bideari bultzada ematen jarraitzeko deia egin du Sarek. Bai instituzioetan baita kalean ere lan egiten jarraituko dute finean urte hau urraketen azken urtea izateko helburuarekin. Hego Euskal Herrian soilik ez, iparraldean ere jende andana mobilizatu zen larunbatean. Ipar Euskal Herrian Baionan izan zuten presoen etxeratzaren aldeko hitzordua, 2000 lagun bildu ziren bertan, eta orain bakegileek otsailaren 18an ekingo diote fase berriaren lehenengo ekintzari Frantziako gobernuarekin duten blokeo egoera gainditzeko helburuarekin.
Asteburuan 2000 lagun elkartu dira Baionan denbora eskasten ari da Jon Jakes eta Unai Gurekin lelopean 3 preso horien askatasuna eskatuz eta presoak kaleratzeko bidea azkartzeko asmoz. Paris mugiarazteko xedearekin herri indarrez eta baita desobedentzia zibilaren bidez ere. San Andres plazan amaitu zuten mobilizazioa 2017an etaren armagabetze eguna markatu zuen toki berean. Anaiz Funosas bake bideko presidenteak hartu zuen hitza eta bake prozesuaren blokeatze fase batean direla ohartarazi zuen. 70 urte baino gehiago dituzten eta 31 urtez preso daramatenak gogoan izanik. Bizi osorako kartzela inposatuz, heriotz zigorrera kondenatzen ditu fiskaltzak. Jarrera mendekatzaile hori onartezina, humiliagarria eta hilgarria da. Blokeo egoera horri aurre egiteko fase berri bat abiatuko dute, esnal eta paroten askatasuna lehenbailen lortzeko helburuarekin. Fase hori ekintza azkarrago, determinatuago eta ikusgarriagoek markatuko dutela azpimarratu zuen Funosasek. Ekintza pertsonalak dira, kolektibo baten baitan burutuak, publikoki asumitua, gardena eta bortizkeriarik gabekoa, bakoitzaren eta demokraziaren errespetuan. Hauteskundeen atarian estatuaren maila gorenean entzunak izatea dute helburu. Emmanuel Macron presidente frantsesari ere mezua egorri diote, duela 3 urte Biarritzen konponbidearen alde egindako adierazpenen ostean izan duen isiltasuna salatuz. Bake prozesuak aintzina egin dezan keinu baikorrik ez erakusten digute, gure ohiturazko manifestaldi eta elkarretaratzeak ez direla nahikoak doziera zuregana dezazun konbentzitzeko. Zure ardura da, keinu bat egitea. Manifestazioa fase berri baten hasiera izan da. Bertaratutakoek aukera izan zuten izen emateko datozen aste eta hilabetetan izango diren ekimenetan, apirilean izango diren hauteskunde presidentzialen testuinguruan. Otsailaren 18an izango da lehenengo hitzordua. Eta desegin zenetik 10 urte igaro diren honetan, agenda politiko eta publikoan dira oraindik erakunde armatuak eta hari buruz hitz egitean, iragana eta orainan hasten dira maiz. Atzera begiratu beharrean baina aurrera begira jartzeko eskatu zien sare plataformak gatazkaren alde bateko eta besteko biktimei larunbateko lehenbiziko zitan. Elkar bizitzarantz aurrera eginez bide horretan haiek argi azaldu zuten gizartea instituzioen aurretik doala. Arratsaldeko manifestazioen aurretik mahai inguru antolatu du sare herritarrak Bilbon Euskalduna Jauregian. Gatazka politikoaren 4 biktima elkartu ditu mahaiaren bueltan hain zuzen ere. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak. Besteak beste hizlariek gizartearen rola nabarmendu dute. Manrikeren esanetan instituzio publikoen aurretik doaz herritarrak askotan horiek egiten dituzten urratsak ezkutatu nahi izaten diren arren. Horretan Zamarreñok errenteriako adibidea jarri du bera bertako baita eta nabarmendu du ezker abertzaleko kide batzuen gertutasuna ere sentitu izan duela. Maider Garziak berriz, ohartarazi du berdinak direla biktima guztiak, esanez inor ez dagoela inoren gainetik. Era berean presoen aferaz galdetuta, Manrikek adierazi du araudiak betetzeko daudela eta halaxe aritu da gaiaz. Que lo que no puedo entender y en lo que no estoy de acuerdo es en que dependiendo del delito que alguien haya cometido, se le aplique una normativa especial. No, los delitos son delitos. Los atentados son atentados, los crímenes son crímenes. Y hay una normativa que aplicar, independientemente de que sea un atentado, de que sea un robo o de que sea cualquier otro tipo de delito. Zamarreñok berriz euren familietatik gertuago egoteko eskubidea dutela azaldu du baita gradu aldaketak izatekoa. Ordea, justizia bada, aurrera egiten lagunduko duela gehitu Zabaltzak eta adierazi presoek euren etxeetatik gertu beharko luketela. Iritzi bereko da Jutzere justiziarik ez bada indarkeria dela iritzitan. Eta justizia bada, beti izanen da, ona beti lagunduko du aurrera egiteko. Baina justizia mendeku bezala erabiltzen baldin bada, alegia, edo beki izan da, justizia beharrean mendekua baldin bada, ez bakarrik presoa dauden pertsonaiekiko baizik eta bereziki ikuste dut beren familiarekiko.
Y si las normas dicen que el preso tiene que recibir, pues aquí no hay nada que discutir. Yo creo que es que ni siquiera tendríamos que perder el tiempo discutir esto. Para mí, sencillamente, lo que habría que hacer es condenar la violencia. Es que es una cosa que yo no puedo, y lo digo sinceramente, no puedo entender cómo la gente no solo no condena, sino que hay gente ahora que parece que coquetea con la violencia, que comprende la violencia, que tolera la violencia. No, es que para mí, antes de empezar, tendríamos que empezar por ahí. Bestaldetik, biktima gisa erabiliak sentitu izan direla ere aipatu dute Jutsek eta Manrikek. Hala, Jutsek erantsi du, ohikoa dela biktimen minaren erabilera eta nekatuta ere badaudela horrekin. Horrela hainbat izan dira mahai inguruan jorratutako gaiak, sareko kideak izan dira, baina ekitaldiari amaiera eman diotenak ezer baino lehen, solasaldian parte hartu dutenen hitzak eskertu dituztelarik. Gainera, euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak eskuinari eta eskuin muturrari gogorarazi die urteak igaro direla jada eta desegin zenetik, beraz aurrea egiteko ordua badela. Argi dago sufrimendu hori arintzeko eta aukera berriak irekitzeko, zauriak sendatzeko eta elkar bizitzan aurrera egiteko borondatea badagoela. Aurrerapen positibo horiek ordea batzuentzat ez dira nahikoak. Euskal presoen kolektiboak adierazpenen bat egiten duen bakoitzean, jarraian beste eskakizun bat dator. Hori guztia ezaztu, legeak ezer eskatzen badu ere. Seniderik ez, bisitarik gabe hori izan du leloa azken urteotan euskal presoak zeuden Urruneneko kartzeletara 11 bidaia egin dituen Mirentxin gidarien taldeak, eta urteotan guztiotan bete du bere helburua. Baina egoera hori aldatuz joan ahala, haien beharra ere urrituz joan da, eta Mirentxin gidariek bukatu dute euren bidea beharrik ez dagoenez gero, jada ez dira bidaia gehiago egiten ari. Urruntzaren itsasorik ezean sobran daude portuetara iristeko belaontziak eta hainbeste bidaia egin dituzten furgonetak saldu egin dituzte Mirentxin gidarietako kideek. Mirentxin aurreko etxearen omenez jarri zioten izena elkartasun taldeari. Senarra Algezirasen preso zeukan emakume bat zen Mirentxin, 1990ko hamarkadaren hasieran edo. Ia astebururo joaten zen senarraren gana, eta Mungiako kuadrilla bat antolatu zen haien artean emakumea laguntzeko asmoaz. Geroztik aurreko etxea bera baino askoz gehiago izan dira bakarrik utzi ez dituzten senide eta lagunak. Astebururo milaka bidaia egin baitituzte gidariek Algezirasera bezala, gaur egun jada euskal presorik ez duten beste 11 kartzeletara ere bai. Kideek kalkulatu dute urtero 700 gidari voluntariotik gora aritu direla furgonetak gidatzen. Euskal Herrian antolatutako 9 taldek koordinatu dute guztia, herrika edo eskualdeka, eta lana ahalik eta gehien banatzen saiatu dira gidari bakoitzak urtean bidaia bakarra egiteko moduan. 2021ko maiatzean egin zuten azken bidaia. Gauzak horrela iritsi da ekonomia arloari heltzeko unea horretarako Aiara Edurreta kazetaria dugu Bilbon, kameraren bestaldean. Izan ere, Hego Euskal Herriko pentsionen mugimenduak larunbatean mobilizazioak egingo ditu Hego Euskal Herriko herri eta hirietan. Mugimenduak 4 urte betetzen dituelako batetik, eta Espainiako gobernuak onartu berri duen pentsio erreforma egoeraren kaskartzea besterik ez dakarrelako. Astelero legez pentsiodunak kalera atera dira, gainera asteon hainbat protesta eta ekimen egingo dituzte pentsiodunek. Urtarrilaren 15ean larunbata 4 urte betetzen ditu mugimenduak, eta urteurrena ospatu ez ezik pentsio erreforma ere salatuko dute. Larunbatean Hego Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak egingo dituzte, baita Ondarru, Tafaia, Lizarra, Altsasu eta Eibarren ere. Bihar Donostian Tabakaleran agerraldia egingo dute pentsiodunek, manifestazioan babesa helarazi dieten eragileen berri emoteko, eta gaurko elkarretaratzean Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, horren berri eman digu. Orduan, ze motako babesa jaso ditugu orain arte? Normalean gurekin mobilizatzen diren sindikatu guztiak, hor da Hego Euskal Herria osaten dutena gehiengo sindikala,
eta sindikatuaz gain, babesa eman digute gazte kolektibo batzuk, zeniden elkarte batzuk, hau da, zenidea dauzkaten sare egoitzetan, eta espero dugu egun egotan ere, kolektibo feministi partetik babesa jasotzea. Bestaldetik, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea bildu da gaur ekonomia alorreko eta alderdiko bozeramaileekin lan erreformari buruz eztabaidatzeko. Horren harira goiz honetan labek prentsaurrekoa egin du eta sindikatuko idazkari nagusiak berretsi du. Espainiako gobernuak onartutako lan erreforma ezin dela babestu, bertan izan da Aiara de Urreta, zer da Aramuruk nabarmendu duena. Lab sindikatuak agerraldia egin du gaur goizean, lan erreformaren analizia egiteko eta sindikatuak emango dituen hurrengo urratzen berri emateko ere. Bertan, sindikatuak berretsi du ez dela egongo ez kontraerreformarik, ez indargabetzerik, ez lan harremanen modernizaziorik. Eta Hego Euskal Herrian esparru propio baten alde lan egingo duela azaldu du sindikatuak. Gainera, Garbine Aramburu labeko idazkari nagusiak azpimarratu du euskal langileak ez daudela ordezkatuta elkarrizketa sozialen mailan. Madrileko elkarrizketa sozial horretan ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko langileak, ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko gehiengo sindikala, eta argi eta garbi esan behar duguna da akordio horrek ez diela erantzuten gure aldarrikapenei. Eta guk gure ustetan eta sindikatu moduan pentsatzen duguna da gure kontrako jarrera irmo azaldu behar dela, erreformaren kontrako jarrera hori irmoki azaldu behar dela. Eta konexioarekin bukatzeko lan gatazketan, Afinsa eta Forum Filateliko kaltetuen elkarteak manifestazioa egingo du gaur arratsaldean Bilbon. Zer gehiago dakigu Aiara? Hala da bai, protesta egingo du Aliantza eta Forum Filateliko kaltetuen elkarteak. Gaur arratsaldeko 7:00 Bilbon, 15 urteko esku hartzearen ondoren konponbidearen zain jarraitzen baitute kaltetuek. Aliantza eta Forum Filateliko kaltetuen elkarteak manifestazio egingo du gaur arratsaldean Bilbon 7:00, 15 urte eta 8 hilabeteko esku hartzearen ondoren. Protesta Moyua plazatik abiatuko da eta PSE, EAJ eta Elkarrekin Podemos alderdien egoitzetatik igaroko da. Kaltetuek konponbidea eskatuko dute legez kanpo aurrezkiak kendu zizkietelako 1,5 milioi familiari Aliantzak eta Forum Filatelikok. Eta berriro eskatuko diote Espainiako gobernuari gainera, Europako erakundeen eskaerari kasu egin diezaiola, eta irtenbide bat eman diezala 1,5 milioi familiari legez kanpo kendu baitzieten aurrezkiak eta 15 urte eta 8 hilabete geroago konponbidearen zain jarraitzen dute. Eta gaiz aldatuta etxeko kontuetan, Nafarroa saioaren denboraldi berria hastear da, eta asteazkenean hilaren 12an duzue lehenbiziko zita gaueko 10etan onats aurrerapena beraz ez galdu. Kaixo Jasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu. Lantz, Ultzama eta Atetz. Ni egiten dut ziripot. Ziripot? Bai. Zer da? Bada hemen herriko lehenozegon potolo bat, Aha. eta orain zinez potolori. Ironda 86. urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, gu animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua,
eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela. Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herri kirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak, eta gero dena etorri da. Eguneko albistekin bukatzeko berriz, kiroletan Djokovic askatzeko agindu du epaiak, halere baliteke Australiako gobernuak bisa berriz kentzea tenislariari eta herrialdean sartzeko debekua ezartzea 3 urterako. Aske geratu da Novak Djokovic tenislaria Australiako gobernuak bisa kendu eta hotel batean 4 egunez atxiki ostean. Auzia ikertu duen epaileak askatzeko agindu du, eta argudiatu du tenislariari bisa kentzeko erabakia ez duela zentzurik, eta kirolariak ez duela behar adina astirik eduki bere abokatuekin edo Australiako irekiaren antolatzaileekin hitz egiteko. Urtarrilaren 6an hasi zen tenislari serbiarraren eta Australiako gobernuaren arteko tirabira. Kirolariak ez du koronavirusaren aurkako txertorik hartu, eta iaz txertoen aurkakoa zela adierazi zuen Djokovicek. Australian sartu ahal izateko txertoa hartzetik salbuetsita dagoela dioen mediku txostena aurkeztu du urteko lehen txapelketan handian jokatu ahal izateko, eta Melbourneko gobernua kura onartu ostean, herrialdekoak atzera bota zion bisa jokalariari, baimena faltsua zelakoan. Geroztik asilo eskatzaileentzat Melbournen daukaten hotel batean hertsirik egon da kirolaria. Mobilizazioak izan dira egunotan Djokovic askatzezaten, bai itxita egon den hotelaren aurrean baita Belgradon bere herrialdeko hiriburuan. Pozez hartu dute tenislariaren zaleek epailearen erabakia, baina Australiako irekiaren atariko lehia hau ez du guztiz irabazi Djokovicek. Australiako immigrazio ministroak badu eskumena tenislariaren bisa berriz ere bertan behera uzteko. Estatuko abokatuak eta epaiak berak berretsi dutenez, eta hori egitekotan, 3 urterako ere debekatu diezaiokete herrialdean sartzea. Horiek horrela, ikusteko dago munduko tenislari honenak urteko lehen txapelketa handian parte hartu ahal izango duen. Bada asteleneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan orain bat gara kantuarekin utziko zaituztegu. Ibilbedi eta Broken Brothers Brass Band taldearen eskutik gustatuko zaizuelakoan beraz, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak guran aurrutzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Kantatu ezin gaur kantuan hauzu, zara naiz gara.